balin badago jarraitzeko horretan. Batez ere ez galtzeko, ze askotan, bera, esan gizuet, bagoazen hasi nintzenen, zeon Ilenia Bagliettok, esan zian nahi gauza bat, gurasoi esan zien, gazte-gaztea zenen da hola asten zeanen baita, bete dozkezu hor, ez zaitateako, eta Ileniak esan zien gurasoi, esan zien, que lo mantenga porque de alfombra roja solo hay 3. Hay que ser hormiguita para comer de esto. Arrazoi. Eta hori da gauza. Eta pixkat mantentzea gauza txiki-txokiten, eta zure aurkitzea zure burua, eta aurkitzea zure gauza zentzuzian, pixkat handinaia ere alde batera guzten. Eta tarteka esango Ez dago dugu, askotan. sufritu be bai, euripean baldin bazaude reportari lanak egiten, aterpe barik, aterkinarekin. Bueno, eta kameratzen da bertu. Eder, negarrez edo momentu zez. Momentu ez hemen ari gara, erde eta ea zer gertatzen den euri hasia eta gainera nahiko fuerte ikusten duzu bezala aterkiarekin eta hiru donostiar ditugu hementxe, badaudela bakoitza bere aterkiarekin, hortxe batzuk ere elkarbanatzen, kaixo neskak. Kaixo. Bueno, egoera ez da horren azta ikusteko, baina zuek hemen zaudete, donostiarrak zarete eta ez duzu hutsik egiten su artifizialak ikusteko ala? Ez, hemen gelituko gea, gainera toki paregarria aurkitu dugu. Orduan aprobetxatuko dugu, gainera eskerrak aterkia hartu dugula, así que aurrera. Badakizue zaudeten lekuan oso ibiltzen dela beti gatazkarekin. Zuek badakizue legatza egiten? Bueno, pixkat. Hortik emetik? Ez. Zeo. Gu goizean ibili gara, ez da, Maiketatik aurrera Antiguen egon gara legatza behintzat, errezeta horrekin, nola den, ez, irabazlea izateko sekretu hori eta Antiguardarekin egon gara. 18 bikotek parte hartu dute, eta honako hau esan digute, nola da legatza ondo egitea. Iritsi da Donostiako aste nagusiko legatza saltsa berdean lehiaketa. Eta gu sekretua jakitera etorri gara. Zein da irabazteko sekretua? Gaur deskubrituko dugu. Ez dakit, guk mimoa jartzen dio, badauka gure gozatxo batzu, baina hola sekretu esateko bat ere ez. Garrantzitsuena da legatza ona edukitzea, ez? Bakoitza bere sarma jartzen dio eta nik ez dut hor dagoela sekreto gehiena. Tipulari gabeko saltza baratzuiarekin eta hor pixkanaka hor mimoa ematen, hortan bera da espezialista. Oso sekretua da, ez, azkenian da produktu ona izatea eta gogokien egitea. Urtero ez da berdina. Aldatzen dira gauzak, momentuak, denborak, haizea, ez dakizer, horrela dira gauzak. Nere birramuinenarena errezeta da, así que ezin dut esan. Ramon eta Xabier aurtengo txapeldunak, aizue lehenengo eta zori. Handiena parte hartzeko olako konkursotan izaten da, familiaren animoa. Beraiei, eskainiko nahi dugu eder batekin, tokatuko zaigu ere sukaldatzea, segurazki, baina nik saltsaz beterik izan dute eta arratsaldeko plana lagunekin ibiltzea eta sukaldatu dutena jatea izango da. Noski, hurrengo urterako trukoak ere apuntatu beharko dituzte. Zorionak irabazlei eta sekretu batzu bintzat kontatu dituzte. Hau da zuzeneko irudia Donostian gertatzen ari dena, momentuz jende askok alde egin du euriagatik, zaparradak izaten direlako. Zaparrada baino gehiago da. Baina gauza bat esan behar dizuet, claro. Hemen su artifizialen zain gaude eta gertatzen da batzuetan argia ere joan egiten dela. Argia joan zaigu, ez dakigu etxean argia joan den, edo ilupetan jarraitzen dugun, etxean ikusten gaituzten ala, argia joan da, momentu honetan. Momentuz, esaten baldin badiate guk jarraituko dugu. Tximistak eta trumoikari garelako, Bueno, esan behar dugu, eta, jarraituko dugu aurrera, argi etorriko dalako, bat egongo da etxien. Etxien orain, geu ikusten dauzenak, hau behi dala maitasuna. Hau behi dala maitasuna geu ikusten egon gori, Inigo, zer da? Zeuzataz lehenengo aldia da zatozena? Zer da? Gafea zeuk daukazuna? Horantxeko txalari Erruenerea. Barkatu. Atzo ere intzigun gure alde nintzun, atzo, goierri gure alde nintzun. Akaso guk ekarri deu, Akaso guk ekarri deu. Guk dakarkiula ekaitze, baino bai aurreneko aldi edetz, eta gainan etzako da fantasia bat horremen. Bai zergatik? Txiki-txikitan izarri eta ikusten gendun etzen, eta nik aitea bai esaten dira. Eta gaur, zuei esker nire ametsa eta fantasia bete den. Ze ondo! Argi gabe, baino. Baina hori da. Baina bihotza beteta. Bihotza beteta.
guztiarentzat azkena izan ez dadila, mesedez. Fantasia. Inigok eragin du, baina berak konpondu du, bai? Nik ekarri dugu. Bai. Jarraituko dugu, Sandraren kanagoa, Sandra zer dio jendeak, ondartzan ezin egon, suposatzen dugu. Demoitu gabe, Sandra aurrera maitia, entzuten alduzu. Begira, gora begira dago. Bai. Gabon, ez dakit ondo entzuten duzuen, hemen kriston xaparradakin gaude, hurbildu gara aterpetara, eta familia... Bai? Familia txukun batekin topatu gara, astigarragatik datoz, eta gainera, gauero, ez da, zuak ikusten. Printzipioz gauero tortzen geha, bai. Eta nik jakin nahi dut, zelan baloratzen dituzuen zuak ze, badirudi guztiok bihurtzen garela pixkate paile. Guri txikilari adibidez, gehiena gustatzen zailuna, dia koloreak eta niri adibidez da zarata. Atzokoak adibidez, kriston zarata izan zuten eta izugarria izan zen. Guk badakigu epailek kontutan hartzen dituztela adibidez, bukaerako txaloak eta zuek txalotzekoak zarete? Gustatzen bali bat zaigu, bai, txalotzen dugu. Eta, amaitzeko eskatuko dizuet, igual hirurak botatzeko 3-2 bat, gora Donostiako aste nagusia, bai? Bai, zango dugu. 3-2 bat, gora Donostia. Ondo, indartxu. Euriarekin apurtzu beti indarra galdu dugu, argiarekin esango dugu. Inigo, hain gauze berra esan da, fantasia hemen txekotea. Suerte bezalak, holan batzen gara nien danok jaigiroan zuak eta ikusten, zederra izaten dan. Esan, ETV-ko artxiboan geratuta ondo gordeta geratzeko. Gehitu dadila, holako konpainikin ze ondo ikusiko ditugula. Ze ondo, naiz eta eguraldi, zera ekaitz hau gainean izan. Gogoratu behar dugu gainera, iaz izan zen ere, egunen baten, bertan berak gelditu dintzen. Orain bi urte izan zen. Ara ikusten, momentuz ez, lasai ez daukagu horren albisterik. Zeuri ez da arazoa. Bai, ez da arazoa izaten da, aizea askotan. Beraz, horregon, jakingo dugu, 11 laurden gutxiago izaten direnean, eta ikusiko dugu gainera, zera herberetatik etorritako ikuskizuna. Zuek jadagoeneko esperientzia daukazue, hiru aldiz gontzarete hemen. Normalean, gau honetan, zein da zuen plana? Zuek ikusi ondoren, zer da? Maria? Egiten duzuena. Maria, mira bestea. Ni Donosti neoten naizenen, normalen piratak, pare bat tragotxo eta ja. Flamenka. Egia da gure, bai, egia da, lehen komentatu dugu pixatu galtzartzen nahi gehala, akaso nila naiz gelditzen goizeko 8 arte, baina, pare bat tragotxo hartu lagunekin, kontzertutxon bat ikusi, eta etxea buelta. Lur? Oain zuri, tokatzen zaitu? Ez, nire plana normalen izan da baita ere tragotxo batzuk hartu, o hemen Aldezarren, Flamenkan, edo Grosen, segun aiziak nundi jotze egun, kontzertu ikusi tarteka eta... Hogei flexio egin? Flexioak ez. Kirolan hau zedeu, bi egun geroako, segurren egunen agia gorra izaten da. Ez duzu egiten, flexio batzuk, atxera joan aurretik. Dominadak hemen. Hori dut, bai. Ez, pinu aiten jartzen naiz, parranda erdian. Ez, baina hori zaten da, baina gaur eskaxu iriko gaurtik. Baratza lantzea izango da biharko lana, gaur esan duzu lasai ibiliko zarela. Esango nizueke gaina, hiruok oberak eman da garela. Parranda aldetik behintzet, horren gaztek izan eta esan lehike, hiru arte ez deula bakarra itxen. Komentatzen ongea egia da, leheno komentatzen ongea. Bai. Adostasune aliatu. Eta zuek? Gu, alkandor honekin, estilismo honekin, goizeko 8 arte, Donostian erakusten Euskal Telebistan segilo dagoen. Eleder dago, ez dakiz zer kontatu behar digu, horri ikusten du Euripean, Euritakoarekin, eskerrak Eleder Euritako eraman duzun, zer kontatzen diguzu? Euritan eta igerian ere ari gara, iaz, zenolako egoera. Egia da pasealeku oraindik, benetan egoera nahiko kaskarra dela eta latzan baten duela, benetan, baina, pixkanaka ari da, gora, bera, eta jendea oraindik, batzu badaude lehenengo fila barandia hori ez dutenak kentzen, hor lehenengo ilaran ari direla. Gu bametik, paseotik, kosta zaigu, Euskaldunen bat lotzea, gainera, prest dagoena alako egoerarekin. Amaia eta Mario, hemen bikote bat akritu dugu, eta nora zoazte? Berez, etxera lehortzera.
Ze ondartzara jungea eta, bueno, pues, euriak harrapatu gaitu, así que... Ondartzara etorri zarete, suak ikustera. Bai. Ikusitu zure atzokoak? Bai. Eta nola? Ondo, amonaen etxetik eta traka... Bai, asko lehorrago bai. Bueno, lehorrago eta traka oso handia. Lehorrago argi dago baita ere ez, euriten zegoen, baina pixkanaka eta gaur izan da. Bai, gaurkoa ja, gaurkoa ja beste... Donostiarrak zarete? Ni bai. Ni zu bai. Bale, eta Donostiar bezala gaur, bueno, bada egun berezia, atzo ere hasi zirela gaiak. Zer nolako astea dugu aurretik, ze plan? Ba, bueno, oraindikan, bueno, programa ez dut ondo behiratu, baina, bueno, gaur aktuazio eta olako bat emate egon da, atzo bai, bueno, azten nagusi piratan eta olagon ginen erromerian, eta ondo. Ongi pasatzen ari zarete. Bai, oso. Mari, ondo zaudez? Bai, ni ez naiz Donostiarra, ni Gasteiztarra, baina, bueno, hemen nagusta. Hemen txezaude gurekin? Bai, hombre. Ba, bentsi ikusten duzue, bigote Amaia eta Mario eta Bustita, ni bezala, baina, bueno, festaz gozatzen jarraitzen alden bezala, beraz, bagoaz festara? Orduari... Bustiko gara. Bai, orduari begira nago bestak beste 5 minututan zu artifizialak ikusiko ditugu Gasteiztar esan du, gure atzetik Zeledonen igoera gaur Euskal Telebista bai, gaur Gasteizko jaiak amaituko dira, biak izan dira elkarren ganien joan dira, eta Gasteizen besekulako jaiak izaten dituzte eta animo eurei be. Begiren hau zeueri, Inigo. Esan dugu, etxeko tradizioa, bertako produktuak mantendu izaera, euskal izaera, baina modernitate hori, bueno, sare sozialei bide eta esker mundu osoan ikusi alda, zuek sortzen duzuen edukia bai, 3 oso jarraituak, eta purtsu bet modatik ikusten be bai, ze eklektikoak izan gaitezken gusto iragokionez eta zereginei iragokionez, ezta? Apurtxu bet, apurtzen be bai, estereotipoak. Hala da, jaski, moda aldakorra da, gu alagean bezala exe, eta azken finen horri erantzuten dio gure izaerari, gure nortasunari, eta ala zeitu garen dauke. Guk aurrea zeitzen duen bezala exe, modak ere ala indezala. Eta hiruok gaina, fijatzen bat zeate gaur, adostarri gabe, egia, tono, txokolate, eta bai. Baina hau, kasualidadea ez da. Bai, no sé. Lehenago egon zarete zuen. Beira, Claudio, nion naiz apunto bilai komentatu dut gaina. Idaztekotan Instagrametik edo, ber, honea etorri horretikan zerbezan bat hartuko genuen, baina nola etorriko ginen jantzita ez? Oso garrantzitsua da. Nahi dut esan, modak erakusten duelako, esate baterako. Emakumen askatasuna, zer erabaki dezakegun, gona luziek, laburrek, alkondarak, historian zehar, rabu oso mugatua izan dalako, gaur egun bada moda ez da bakarrik txokolate kolorea. Inigo, zoragarria da gizarte baten izaera erakusten duelako de bai. Eta aldi beren nola batu gaitzaken. Guirok batu ez dela xego. Zoragarria da. Modaren bidez egin daiteke. Alatek guztiz ere, nik badakit Instagramen egiten dituzula horrelako rankinak eta dar. Eta horrelako aholkuak ere ematen dituzula. Eta erabili beharreztena edo sekula jantzi beharreztena zuk ere esaten duzula. Donostiako aste nagusian, zer da zuk jantziko zenukeena eta sekula ere jantziko zenukena? Ba, Donosti urtetan zehar dotorezin eredu izan da, baina onartu behar dizuet aurten badala, ez dakit, ikusi detena behintzen ez da izan atentzioa deitzeko nikoa. Ikin bat jetxita dau Donosti, eta nik uste ondartza juteko estetika txandalista horrek jangaitula pikin bat. Eta beren hortasun ere galdu agian Donostiko dotorezio estilo ezagun horrek. Orduan alde hortatik... Baina bai, badauka hiriburuei dagokienez, eta Euskal Herrian ondo. Bueno, remontan katiuskakin eta xirakin, eta zeltasuak ikustea. Katiuskak orain jantzi beharko egituzke. Dinot, bosgorailuetakoei esango diegu gorago igotzeko volumena bihar, egunetik egunera, gorago doalako. Esaten dabiltze zuak hasiko direla berehala, gaur herberetatik datorren zuetxea. Eta esaten gabiltz, eskubalo jokalari, handik harri jasotzaile, ze aldaketa izan zen hori. Lur eta purtsuet orain telebistatik eta bai, emakume eredu izaten. Eta emakumentzat eta gaztientzat zer lortu duzuen, atzeko igelako tobliak herria ikusten egon gara, eta zer dagoen hor, zema jende gazte? Bai, zenbat jende gazte, eta gero aparte baitare ikuslego gazteago dago, hau bilatzen zala baitare igual historikoki oso helduan kirola izan den gauza batekin,
eta bastanteko aurrera pena indalan ikustez. Geroz eta gehiago aide animatzen, geroz eta gaztetxoak, kontzientziare bai, kirolonen gogortasunen kontzientziare badago, eta serio da jendia sartzen, de bai, berritasun honekin, de bai, jendiak ez brometan hartzeko eta hasieran beldur hori zeon, eta gila da oso itxura polita idale ematen. Erreferenteak eukitzea ezinbestekoa da. Nik imaginatzen dut Maria txikia, gaztea, zinenean, zera aktore munduan edo antzezpenaren munduan erreferente batzuk izango zenituela. Bai. Bueno, egia da ni abeslari bezala zurintzela. Nire aberestan zan abeslari izatea, gero urtean hor guazenekoak ondo, Eta azkenen hartu diot orain honi baina. Eta referenteak garai hartan zentzuk ziren? Garai hartan, hombre, nahi abesteko asko gustatzea dana, Adele. De hecho, sartu nintzenen berean labagoazen esan nien, nahi jarria zea Adelen zerbait, eta lasa izan zen lehenengoan. Eta bueno, hain zer esango izuet, hain zer dauke gure Aitziber Garmendia dela monstrua bat danentzat, bai txikientzat, bai guretzat, eta gu baino zartxagoak dienentzat ere, bai. Ondo, zuart bizalak ikusi behar ditugu, bazarete zale? Ni bai, bintzen. Bai, ni oso bai. Bai, dano, horretik atoz. Karo, espera ziren emeneko. Urteroko lana lurre, ezin zara eskapatu. Ezpa, Maria ez, eta ja nirro ez dara. Ja, metxe. Zer da, gehien gustatzen zaizuena? Azken Raka, raka, zarata kolorea. Raka esango Nik nuke. soinuakin gaizki pasatzen. Bai, Ni naiz gehiago koloria, formak. Basiko dira, erbetetatik xena, eta ikus egingo dugu, bere alagatoz.
Gaueko 11 eta txaloak ondartzatik pena euripean ikusi ditugulako zu artibizialak Donostiako nazioarteko lehiak eta atzo abiatu zen gaur bigarren zuen txanda izan da. Eta, bueno, jendeak txalo artean hartu ditu. Atzokoak gehiago gustatu zaizkigu. Hobeak omen ziren. Ia jendeak zer dioen, hortxe gure reportariak zuak ikusten bebai. Sandra, bat amatekin egongo zara seguru ondartzatik, segiro. Kaixo, Euripean ikusitako zuak izan dira Maili Donostiatik zure balorazioa nahi dugu. Ba, 7,5. Lasai hasi dira, baina gero egia esan oso ondo bukatu dute eta soinua oso polita, elegantiak. Eta koloretsuak. Eta koloretsuak, oso elegantiak bai. Eskerrik asko, Maili. Eta ezer. Ikusiko ditugu hurrengo egunekoak, hurrengo gauekoak. Eleder! Etxeioritze eta Itziarrekin, nola ikusi ditugu zuak? Oso ona, nahiko hauek. Koloreak? Bai, estilo guztietako eta hori. Zer nota ematen digu? 8 bat, bai. 8 bat, emetik Itziar? 8 eta erdi eta oso koloretsu eta potentiek, así que oso. Potenteak gaurkoak? Bai. Ni ere hortik 8 ados nago zuekin, 8 bat emetik ere. 8 eta erdi emakume horrek. Aizu, iritzi... Aupasuek! Eskarrik asko, kontrajarriak izan daitezke, jakin dezagun gure konbidatu bereziek gaur nola ikusi, ze iritzi eta ze puntuazio ematen dioten gaurkoari. Inigo? Ni egia esaten eman ez zur eta lurra hobeto entzietu naiz, ez sukin baizik eta gure publiko pasakorakin, nahi zaizkit gustatu. Kolore kombinaketak korterak iruditu zaizkit, motelak eta ez berritzaiek, ez tetinolako sentimentoik izan eta nik uste hori dela esan dateken okerrena zu ikusi. Ze puntuazio emango zeniko gaurko ikustaldiari? 5 erdi bat. 5 erdi? Zorrotz, Hurrengo rankinan sartzen osunien, espero topean egotea zorrotz ez egotien. Dudik ez dut Nik uste dut orain arte ematen notarik basuena edo basuenetarikoa izan dela lur. Esaidazu, aditua zarenez. Nik eman gortioke hortxe 6 bat. 6 bat? Bai, ez baitare arruntak irutu zaizkit, ez egin espero nun forma aldetikan ez ikusi hola ez atentzio asko dikutenik, orduan eskas. Lurrentzat beraz eskas, ez da deigarria izan Bueno, 6 ongi da, ez da eskas. Bai, baina, bueno, bai, a ver, gutxi. Ongi bat. Puztutako nota bat. Jakin dezagun orain Mariak zer erabaki hartzen duen. Nahi bai gustatzen zaizkitela pixka altuok dianen. Irutu zait pixka bajo ibili diala. Baina soinua bukaera asko gustatu zait. Nahi traka bukaerako gustatu zait, nola eman duten eta bukaera elegantea irutu zait. Traka bukaera elegantea irutu zait. Justo puntua, ez azkenengo puntua. Azkenengo puntua irutu zait elegantea. Trakan ondoren, pipip, pum, ya está. Dotorezia zemen. Puntutxoa. Dotorezia zemen katedra daukana hemen da. Ez bai. Egia, niretzat ere... Puntuazio, Maria. Nik zazpion da dira. Ondo, zazpion. Denetarik egon da. Niri tokatzen zait ematia. Niri tokatzen zait. Egia esan gaur hotz gelditu naizena. Alpujarrekoak bai, eta esan dizun atzo gaur, edo aurten zur etorri naizela. 6,2 bat. 6,2 zenotada. 6,2. Ba, aizu, matematiketan nikalakoak ateratzen ditu, gehiagorik ez? 6,2. Zuak oso politak izan dira, Donostiako zuak beti ederrak izaten direlako. Hortik abiatuta esango dugu, ados nabu, traka ederra, urre koloreko bat, iztira polita izan du. Baina bai, bueno, naste borrastetxu, joan dabe bai. Nik 6 bat, atzokoak askoz horiek iruditu zitzaizkiak, ni behatzi, Behatzi egia! Behatzi eman zeni, Orduan 6 bat agian, nik uste da nona ongi, batez ere oso ondo inguratuta ikusi ditugulako. Horrek ere laguntzen du, ongi hartzen. Bueno, datorren urterako ja dagoeneko reserva eginda, ez da? Eginda, eskerrik asko, Maria, Lur, Inigo, sorteo, ondo pasau gaur. Egin nahi duzuen eta zuek ere, guk ere, jaiak dauzkagulako, hemendik aurrera. Bueno, musika, espero dezagun, bai, Saguesen eta arazorik eta Sagoti flamenkan eta? Saguesen daukagu, ikusi behar dut, hemen txuletan, Simons eta Itxaron, egitea. Una noche de amor. Eta esan behar dugu flamenkan ere izuarrizko kontzertua eskainiko dutela eta flamenkan Peppermint Sexte. Gaur horrentxe bertan. Gozatu azte nagusiaz eta bihar badakizu hemen txegongo garela. Zuak ikusi behar ditugu eta zabazain egongo gara eskerrik asko horregotiarren. Muxan dio, Gabon! Agur, Gabon, no pasa.
Te voy a pedir una última cosa. Venga. Bueno, antes de irte, Galay, te voy a pedir una última cosa. El mejor para ti, ¿no, Monty? Que igual te quitas los pájaros de un tiro. Antes de irte, Galay, te voy a pedir una última cosa. Pasado, porque levantó muchas ampollas por su complejidad.